HT, urdin dite hau betzeko. Gelditu HT, gelditu HT. Bai. Bueno, ikusi deuen infrastruktura honek ekarriko dituen impactuk, hainbat impactu ekologikok, sozialak, ekonomikok, denak, eta ikusten dugu ez daula informazio gehiagi herrin. Bueno, ez dago informazio gehiagi ez duelako informatu nahi izan, eta ikusi dugu beharrezkoa dela hori, jende informazioaz. Eta hartu gonun kamioia, eta hasi ginen Nafarro negoalden, Kortesen hain zuzen, eta jungea gora, pasagen Nafarroa, Gipuzkoan sartu ginen, Araban jumar ginen Gasteize baita, baina debekatu ginen zuen, bueno, gero itzen gaitu horretaz. Legution egon ginen, gero sartu gea Bizkaian, bihar aterako gea Bizkaitik, Bilbo izango dela, gero jungo gea berriro Goierri aldea, Gipuzkoko herri batzu pasatuko ditugu, gero Iparraldea, eta azkenen 31an Donosti. Bai, hemen daude ekitaldik. Donosti nengo die, goizeko 11etan, herri kirolak, sagardo daztaketa, bertso saioa, txan magoa, hitzaldie, Miguel Amorosena, tiriterok, orkesta, herri bazkarie, trikitilarik, eta gero usurbien nengo die kontzertu. Zutagar, Kaotiko, Etxaiak, eta Noiz Rosa, DJ Bull, Garrasia Romeria. Eta herritarren partetik ondo, informazio beharra dago eta jendea hurbiltzen da, eske informazio beharra daukete. Hori da, jendek ez dauke informazioik. Denak esaten dizu, alde daudenak estoy a favor por el progreso, baina ez du esakontzen, orduan informazio beharra badago asko. Herritarren aldetik ondo, herri batzutan azaltzen zagen gutxiago, bestetan gehiago, baina bai, ondo. Bai, ez dakit, sobrara ikusten du kamioi honekin gaudela eta impacta egiten du. Baina, bueno, ondo, oso ondo, ez dela. Oso ondo, bai. Eta debekuk izan ditugu, Iruñan ezin izan genuen sartu. Kamioia ez genuen sartu dein, bueno, ekitaldi batzuk inzien, baina bueno, inzien beraien kontuen zituzten. Eta Gasteizean ezin izan genuen sartu dein. Eta gero beste herri batzutan, Aparron eta hola igual askotan eskatzen zuen toki baten eta etzien uzten hor jartzen eta igual jartzen zituzten apartauta, ez? Igual Barainainen adibidez, jarri behar izan genuen kamioia, debekatu zuen ekitaldik eta dena, eta jarri behar izan genuen kamioia zona industrial baten. Praktikamente bez jartzea bezala, zetik dauen detrás duna txatarreria eta gazte batzuk etorri ziren, baina bueno, bestela hola jende gutxi pasatzen zen. Bai, Barakaldon eskatu zen baimena eta ez da erantzunik eman. Bueno, eman omen da erantzune, baina esan omen zen ez daula baimenik, baina idatzizko ez dau. Orduan gu pentsatu deu sartzea eta ez di etorri ez esatea eta bueno, etortzen badie bat etortzeko. Eta santurtzen, baina gu jungo, bea. Beraiek ez bada informatzen, guk informatu gara dakago, así que hori hola da. Eta bai, oso posible da gelitza proiektu, gugan dependitzen do. Italien gelitu inzuten. Baina hortako eskatzen do, jende asko mobilizatzea, klaro. Jende asko mobilizatzen bali mazu, borroka guztik irabazita daude. Inbarra daukete zerbait, hori hola da. Bai, ezin dezu inoiz etxizatik, etxitzen bali mazu ez dezu inoiz olako ez erritzen. Badak gelitu daik, oso gelitu daikela.